Goizeko 10:30 inguru dira dagoeneko, baina goizeko 9:00 igandea izan da, noski, Hondarribiko gazteak elkartu dira, Hondarribiko Herri Olinpiaden bigarren jardunaldian, Guadalupera igotzeko, eta gaur mendian zehar egingo dituzte hainbat proba, goiz osoan zehar, esan bezala, Herri Olinpiadetako bigarren jardunaldi honetan. Maite ditut udaberrian, agertzen diren lehen loreak, zeruak urdinak bilakatzean. Udako gauetan lotaratzea, izarrak itzaltzen direnean, argia somatzen hasten denean, urrunean. Bueno, Oian eta Nestor, goizeko 9:00 galitu zarete eta igandea izan da, hala ere 30 taldetik gora aurkeztu dira, beraz, esan bezala igandea izan da, ondo dago, ezta? Bai, gustora, jendea etorrian palma batzuk tala, eta baina, sonjarrikoa bera eta sumatzen da. Azeuken arriskua igandean izateak, baina ez euki duen maitza. Osake, ondo. Hasi dira lehenengo taldeak iristen, Guadalupera, bueno, eta nahiko azkar, esan bezala, goizeko 9:00 galituta, 10:30 Guadalupen, ez dago gaizki, ez? Ez, ondo. Gu pentsatzen duna parte proba saio esango zela, baina ni uste dut talde handia diren ez da jendeak denaken artean lortze dute baserri guztia lortzea. Eta parte hau 3 multzo bakarrita, 3 baserri multzo, eta batzua beste jarraika eta lagoz. Bai, guk egia esan uste genuen zailagoa izango zela aurkitzea baserri guztia, baina haingoz ia denek aurkitu dituzte 6 baserriak, orduan ondo egin dute proba. Bueno, hemen gabe parte hartzailetako batekin, igandea goizeko 9:00, ez da orduriko berena, baina bueno, elkartu zarete hemen bigarren jardunaldia horrela emateko. Bai, elkartu gara 7 edo 8, ez dakizten bat, eta bueno, dugu froga polita gainera. Kostatu zaigun pare bat aurkitzea, baina ondo. Proba zaila izan da, edo? Zaila ez bat zenekien nuntzeuden baserriak, baina gero behin topatuta, galdetu behar izan dugu, bi ez genik egulako nuntzeuden, baina topatu ditugu gero eta ondo, polita. Eta iritsi gara denborakin, osea que ondo. Bueno, zemuz joan da goiza, zemuz proba zaila izan da? Ez, ondo, nik genuen ezagutzen ez da baserria, baina ekipokera aurkititu 6, pleno indugu eta hementxe. Nahiko denbora sobran, baina berri egitzen duten taberna, prago bat hartzeko lasa. Hori ere bada Herri Olimpiaden parte, ezta? Giroa eta jai giroa. Olimpiada hau, ontsa hemen dagoen giroa hau, osea, proba da gauza bat ez, baina gerokoa da importaduna igual gehiago. Kartzen duna hola. Gusten ditugu talde oso ezberdinak ez, gazteak, baina heldegoak ere bai eta herri guztia elkartzea polita. Bai, hori polita, gaina urten sartu dira taldea, baina ikusten ere Irungo uste dira kemenen dantzan ibiltzen dien batzuk, eta gero igual solatzen dena herriko nagusi batzuk, eta gu ematen du ilusio hola, oso rollo diferenteko jendea, eta bai polita hori. Bueno, zer moduz joan da goiza Herri Olimpiadetako bigarren jardunaldi hau? Ondo, oso ondo, entretenitua eta pixkat estresantia, baina gustora, ondo pasa dugu. Gustatu zaizue baserriak aurkitzea? Bueno, baten bat pixkat, eman barri izan ditugu pare bat buelta pixkat, baina gustora, ondo, bai, azkenean denak. Laguntza pixkatekin eta mendizale asko kuadrilan, así que ondo. Eta, bueno, gelditzen den goiz zatia, nola espero duzu? Lehenengo pixka deskantxatu, kroketa bat jan, eta gero ja pixka lasaiago. Lasaiagoa, ja geiztia da beste gauza bat. Neska taldea zarete? Ez, mistoa, baina jundiriaiak kroketa jatera. Hemendik aurrera zein izango da plana, hemen izango da hamaiketakoa eta giroa, ezta? Bai, hori da, eta gero 12an, ekarri dute triketixa eta hala, arituko gara hemen pixkat. Eta gero 12ak aldera, 12an justo, ateriko gara martxa reguladan, eta denbora jakin batean, omar dire denak hor Alamedan. Alde sarrean, ja. Gauza, denbora baindikan ez dakigula zein den, orduan izango da suerte kontua. Dauzkagu sobre batzutan denbora desberdinak eta teako dugu bat, eta gehien hurbiltzen dena denbora hortara izango irabazlea. Tartean badago proba bat baitare, eta proba pasatzen duen aukiko indako denboran, margen bat. 5 minuto gotxio beti, eta errestasun gehiago irabazteko. Ideia izan da pixkat Hondarribiko leku ezberdinetara ekartzea Olimpiadak, Guadaluperaino. Hori da. Eta gero, aparte, auzo desberdinak ezagutzea baita ere, zatik adibidez joan den urtean gehiena zen portuan,
eta baita onjarri da, ez? Eta polita da, eta... Aurten saltoa indegu da. hori, zuk esan dezun bezala, leku desberdinetan. Lehenengo probak egin genitun San Pedro kalean, gero bigarren eguna gaur hemen, mendian, eta hurrengoak izango dira Aldezarrean. Orduan hori, Hondarribiko leku desberdinetan. Bai. Joan den urteko proba, motza, baina ona izan zen, ez da, ondo atera zen, eta aurten prestatu dituzue ja olimpiada luzeago batzuk eta landuago batzuk. Landuago, bai, sumatzen da landuago dire, probak dire ja komplexo eta hola, material gehiagoekin eta hola, eta gustora. Bai, Ondo atetzen bada gustora, oraindik ezin dugu esan. Aurrek urtean ingenitun 4 egunetan probak eta aurten 8, orduan luzatu dira nahiko. Eta aurten izango dira Gabon, negua ere hartuko du. Hasi ziren azaroan eta apirilera arte da? Apirilera arte edo lako zerbait. Gauza, herri hau berpiztea, eta hola, zoze egiten du. Saiatzen gara bintzat. Gaina ikusten dugu taldeetan badagola adinez berdintasun handia, ez? Bai, gaztetxoetatik, baina daude heldu xamarrak ere. Bai. Lehengo olimpiadak egiten zean, ez dakit, laro margarren, alamarkan, hola ziren, eta orduko jendea ari da berriro egiten. Bai, talde badaude aurreko olimpiadetakoak, eta horiek ja dira gu baino pixkat helduagoak, hori da. Bai, eta jendea ezagutzeko eta, ideia hona eta gaina ondo pasatzeko, gustora. Lan handiago guztionen atzean, ze orain oso polita da ez da probak egitea, baina antolatu behar dira. Gauza, antolakuntza ondo egin degula edo talde bakoitzak antolatu behar du proba bat. Orduan, bakoitzak hartzen duen lana edo ez da gehiegi. Guk adibidez gaur tokatzen ditzaigun gaurko proba antolatzea, orduan bakarrik gaurko antolatu behar izan dugu. Beste egunetakoa beste talde batzuen esku dago, orduan. Bilatera juten gara denak, baina denak, proba denak eratzen ite ere. Bai, banatuta dago lana, orduan ez da pixu gehiegi antolatzea. Hori da. Bale, mi esker eta ondo joaten den goiza. Bai, berdin, eskerrik asko. Bueno, momento del amaiketako que también es parte de las Olimpiadas, ¿no? Sí, al final es crear ambiente. Hemos subido un poco ahogados todos porque nos han hecho dar una caminata del copón. Y nada, ahora recuperar con la croquetita, la chistorra, la xagardo y eso, crear ambiente. Es un poco todo, Olimpiadas es eso, deporte, ambiente y todo el giro este. La jornada anterior fue en sábado, pero bueno, se ve que siendo domingo a la mañana la gente también se anima, ¿no? Claro, sí. El sábado, estuvo bien porque después de todo esto y luego hicimos farra después y muy divertido. Luego ayer nos salimos, estábamos todos en casa cogiendo energy para hoy estar a tope. Bueno, alguno ya he visto por ahí que está de empalmada, un poco torcido. Pero bueno, nosotras súper formales. Ya empezamos ahora la jornada de poteo y de comida y de todo. La jornada anterior el tiempo no acompañó y esta vez, de momento parece que aguanta y mejor, ¿no? Sí, encima esta temperatura súper bien, porque no hace mucho calor, no hace mucho frío, aguantado, no ha llovido nada, estamos ahí a la mañana de que no llueva, así que súper bien, sí. Lo del anterior también fue gracioso, al final estamos todas empapadas, que si te resbalabas, que si no sé qué, al final tiene también su charma. Amaiketakoaren ordua Guadalupen eta hau ere Herri Olimpiaden parte, ez da? Bai, ia esan, primeran pasa dugu, goiza egin dugu eta, zenbait komeriak agertu dire. Gehien bat, Aurkitu dituze baserri guztiak? Amaia, kontatu zer gertatu den. Bai, baina, aztu zait argazkia atetzen azkenekoari. Eta onartu dizute, ez? Ez diguten onartu. Da trampa, urrengo taldeak ikusi digu guri iristen eta badakit egin dugula, baina ez digute onartu ez. Buenísima, cojonuda. Pero hay un montón de jóvenes que no han subido nunca, porque nos han preguntado, ¿dónde han joaten dira Guadalupera? Mendik, etorri. Que va. Ez dituzte ezagutzen gainera baserriak bilatu behar zituzten, eta... Asko, que va. Ez torrenara oinez behinere. Esan dute, motokin, beti motuan. Zer iruditzen zaizu gazte jendea elkartzea olako olimpiadak? Oso polita dago. Bai, ni etortzen nahi beti. Larun baten igandean, dena. Ni bai, baina jendea hauek, joke ba.